Kaixo, ongi etorria, 6 eragiketa kombinatu eginez, errepasatuko du zenbaki osoekin nola egiten diren eragiketak. Asko gera lehenengoarekin. Hemen dugu, kena 55, gehi minus 2, ken 5, gehi 3. Orduan, nola hasi berriak gera, plusak eta minusak itorrela, bihurtuko dugu hau dena batuketetan. Horra hemen dugu, kenketa bat, hori bihurtuko du batuketa. Eta honi jarriko dugu parentesia. Orduan, hau da negatiboa, hau kopiatuko dut, jarriko dut gehi eta bere aurkakoa minus 5 eta gehi 3. Orain, ulertzen dugu ditugula negatiboa, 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 batu bat ditugu eta positibo bat. Orduan izango litzateke minus 52 batuta hau, gehi 3 minus 29. Eta bukatuko duke era hortara. Bigarrena, hemen parentesi bat dago eta hemen beste bat. Orduan, egin behar dugu parentesi hau eta parentesi hau. Ni joan gunez eskubi aldera, ez gara joaten berakan, poliki kasi bat duzu eskubira joaten. Eta orduan, egingo dugu parentesi honen emaitza hemen jarri, parentesi honen emaitza hemen jarri, eta erdian kenketa. Horra jarriko hemen, kenketa bat. Eta egingo dugu lehenengoa. Hau da, minus 5, gehi 2. Orduan, batuketa bada, minus 5 gehi 2, izango litzateke 3 negatibo, zer ditut 5 negatibo eta 2 positibo, 3 negatibo, horra jarriko horrela, minus 3. Eta horren, parentesi barruan, 8 ken 3, 5. Hor jartzen dut 5. Horren, kenketa batut, bihurtuko dut batuketa. Horren, jarriko horrean minus 3, eta gehi, eta bere aurkakoa, minus 5. Hori jarriko dut baita ere, zen bada guztira, minus 8. Batuketa bada, eta biak negatiboak dira. Hurrengoan, parentesi handi bat dugu, horren hau egin behar dugu, zer egingo dugu, kopiatuko dugu beste guztia, esaldi guztia hau da, minus 24, ken ateratzen dena, guazik guztiatzen ateratzen den, 6 ken 3, 3, gehi 7, 10, horren jarriko dugu horrela, 10. Kenketa bat, minus 24, ken 10. Orduan, seguru ez bazalde, egokiena da, poliki jartzea pauso guztiak. Eta izango litzateke, minus 24, eta batu behar diogu, bere aurkakoa, minus 10. Orduan, zen baditugu, minus 24. Hemenikonean, da, minus 24. Pauso egin behar da. Behar bada ez, bali bagizu, hemenikonean pasatzen. Hurrengo eragiketa kombinatuan, parentesi bat dugu, baina ez dago eragiketarik. Hori da, minus 5 dela abisatzeko. Orduan, dugu biderketa, batuketa eta berreketa. Egokiena da, berreketatik hastea. Orduan egingo dugu, minus 5 berbi. Zenbat ematen du? Minus 5 bider minus 5, zeinu berdina dutelako, plus 25. Horra jarriko duke errela. Minus 3 bider 2, gehi 25. Eta horren zer dugu hemen? Biderketa bat, eta hemen batuketa bat. Zer egiten da lehenago? Egokiena izaten da normalean biderketa bat egitea. Orduan, hemen dugu 3 bider 2, eta emaitza ken. Ulertzen da? Hau berez da, 3 bider 2, eta emaitza minus. Orduan entzako izateke, ken 6. Batzuk egiten dute minus 3 bider 2. Hori ere, zuzena izango litzateke, baina horrena ulertzea 3 bider 2 dela, eta horren emaitza minus dela. Gehi 25. Orduan hemen ditugu, minus 6 eta 25. Batuketa 25 positibo eta 6 negatibo, zenbat positibokin gelditzen gara 19, ez da? Hurrengoa, horren antzekoa da, baina minusarekin eta berlau. Horren, minus 2, bider minus 2, bider minus 2, bider minus 2. Atatzen positiboa. Horren, jarriko dugu, 16 positiboa. Ken jartzen dugu, ken 6, ken, eta atazeguna, zer atazegu, 16 positibo. Eta horren, lehen bezala gertatzen zegu, dugu minus 6, eta gehi
minus amasei. C negatibo eta amasei negatibo guztira hogeita bi negatibo. Eta azkena, hau eragiketak kombinatu bat baino gehiago, itxura da, biderketa luze bat, ezta? Minus bi, bider minus hiru, bider bi, bider bat. Orduan, nola denak dute nagusitasun berdinak egiten da ezkerretik eskubira. Egiten dugu. Bi bider hiru atatzen dena bider bi eta atatzen dena bider bat. Horra goen dezakegu. Bi bider hiru sei, bider bi amabi, bider bat amabi da. Horren, galdera da positiboa da negatiboa. Kontatu ezagun zema negatibo dauden. Bat, bi, hiru. Hiru baldin badaude, bi hauek desagertzen dira, berdina dirako, orduan negatiboa da, gogatu. Kopurua baldin bada bakoitia, atatzen dela negatiboa. Eta horrela amaituko genuke errepasoa. Adibideak lagungarriak izan zaizkizulakoan beste bat arte. Agur?